Abenduaren hogeian EH Bilduk, baino Euskal Herriak, Euskal Herri osoak erronka handia du. Herri oso batek ahotsa jaso behar du bere askatasun egarria ozenki adierazteko. Eta lortuko dugu asko garelako, asko gara, asko, baina gehiago izan behar dugu, are gehiago izan behar dugu. Horregatik bildu behar dugu, bildu, bildu eta bildu, bildu behar dugu. Askatasuna dugu helmuga eta EH Bildu indarrak biltzea hain zuzen ere bidea da. EH Bildu erakutsi du azkenengo urte hauetan ezinbesteko indar politikoa dela Araban. Aipatzen dudan aldaketa politiko eta sozial hori ekiteko ezinbesteko indarra badelako. Eta urrengo hogeian hori konfirmatu behar dugu. EH Bildu indartsu bat behar dugu, indartu behar dugu. EH Bildu urrengo gehian Arabako aldaketa politiko eta soziala gauzatu ahal izateko. Erabakitzeko garaia da. Gora Araba berde gorri eta morea. Gora Euskal Herria askatuta.